Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Itsasoa protagonista izan da berriro ere gurean. Astelehen arratsaldeko eta martitzen goizaldeko denboraleak kalteak utzi ditu gure herrietan. Zigortuenak oraingoan, Mendexa eta Bermeo izan dira. Otsailekoak baino gutxiago, baina kalteak eragin ditu aste honetako enbatak ere. Kalterik nabarmenenak oraingoan, Bermeon eta Mendexan izan dira. Lea Artibaiko herri horretan, Karraspio hondartzarako pasealekua guztiz apurtu zuen itsasoak. Inguru hori, beraz, itxita dago. Bermeon ere, porturaino heldu zen ura. Olatu hormaren beste zati bat apurtu zuten olatuek eta Fraitxuen haitzetako eremua babesteko ipini zituzten harriblokeak mugitu zituen urak. Elantxoben bestalde, Arraun elkartera sartu zen ura berriro ere. Olatu kolpen ondorioz, aterpetxearen egoera ere kezkagarria dela ohartarazi du udalak eta ahalik eta lasterren konpontzeko eskatu du. Lekeition, itsaslabarraren azterketa egin bitartean San Juan Talakoko eremua itxita egongo dela jakinarazi du udalak. Hondakinen kudeaketari buruz galdeketa egin nahi du Mutrikuko udalak. Aurrera pausoak eman asmoz, proposamen bat egin zion Joseba Palenzuela alkateak oposizioari eta dagoeneko lanean hasi dira. Hondakinak biltzeko sistema bat aukeratzeko parte hartze prozesua ipiniko dute martxan Mutrikun. Joseba Palenzuela alkateak proposamen bat helarazi zion oposizioari azken osoko bilkuran, eta dagoeneko lanean dira. Proposamen horrek 3 ardatz ditu. Batetik, hondakin batzorde berezi bat sortuko dute. Bestetik, parte hartze prozesu bat abiaraziko dute, eta azkenik herri galdeketa egingo dute. Baldintzapean, baina etxean da Ibon Elorrieta Busturiarra. Eguaztenean, Espainiaratu zuen Frantziak. Baldintzapean aske utzi du Frantziak Ibon Elorrieta Busturiarra. Kalean den arren, baldintza batzuk bete beharko ditu zigorra betetzeko 6 hilabete falta baititu. Lanean aritzea eta aitaren etxean bizitzea dira Frantziak esarritako kondizioak. 6 hileen buruan baldintza bakarra edukiko du, ezingo du Frantziara itzuli. Eta Espainiako Auzitegi Gorenak 289 urteko kartzela zigorra agindu du Asier Badiola eta Ibon Iparragirre ondarrutarrentzat. Herri horretako ertzain etxea erosetu izana leporatzen die organo judizial horrek. Eta herriko tabernen auzian Isa Mandiola Markinarraren kontrako karguak kendu ditu fiskalak eta absolbitu egin du epaileak. Carmelo Landa eatarrarentzat aldiz 4 urte eta 6 hilabeteko kartzela zigorra eskatu du fiskalak. Egueneko auzi-saioan azaldu zituen fiskalak bere ondorioak, eta 9 auzipeturen kontrako akusazioak erretiratu zituen, tartean Isa Mandiola Markinarraren aurkakoak. Hala, auzi horretan absolbitu egin dute Mandiola. Carmelo Landarentzat eta gainontzeko auzipetuentzat berriz, zigor eskaera jaitsi ditu fiskalak. 4 urte eta erdi eskatu ditu eatarrarentzat. Jon Martinez Sukarretako bizilagunarentzat 2 urte eta 2 hilabeteko zigorra eskatu du. Eta estrambotikoa gertatu dela fiskalaren interbentzioa azken txosten honetan. Baina bat dator sumario hau hasieratik izan denarekin, disparate bat. Sumario hau oso aspaldikoa da, 2002an hasi zuten, da duela 12 urte, eta fiskalaren amaieran berak aitortu egin du lehenengo introduzioan, disparate hori, aitortu egin du, baina esan behar dugu oso bat argi. Disparate horrek soluzio bakarra dauka, eta da hemen auzipetuak gauden guztion absoluzioa. Behin eta betirako absoluzioa. Ondarroako Txomin Agirre 28 zenbakiko orubearen salerosketa eta lurren zatiketa baliorik gabe utzi ditu udalak. Orain 7 urte hartutako erabakia baliorik barik utzi du udalak lurrak erosteko eta zatiketa egiteko prozedura legez kontra egin zutela iritzita. Ez legezko egoera horri irtenbidea eman nahi dio orain Ondarroko udalak. EAJ agintean zela, udalak erabilera publikoko lursail bat saldu zion eraikuntza enpresa bati 2007an 8 etxebizitza eraikitzeko. Salerosketa hura legez kontrakoa zela salatu zuten herritarrek orduan, bai udalean eta baita epaitegian ere. 1937ko martxoaren 5 gogoan hartuz, Matxitxakoko bataian borrokatu ziren itsasgudariak omendu dituzte aurten ere Bermeon eta Ibarrangelun. 1937ko martxoaren 5ean, Matxitxako lurmuturraren parean borrokatu zirenen omenezko ekitaldiak egin dituzte Bermeon eta Ibarrangelun. Bou Navarrako gudari Juan Telletxea gogoan izan dute Ibarrangeluko akorda auzoan. Bermeon ere, itsasgudariak omentzeko ekitaldia egin dute.
Eusko Alkartasuneko idazkari nagusi Peio Urizarrek fasismoaren aurka borrokatu ziren horiek eredu direla aipatu zuen Bermeon egindako ekitaldian. Gaur egungo egoera politikoari buruz ere hitz egin zuen, eta eskari garbia egin zien Espainiako eta Frantziako gobernuei. Konponketaren bidean jar daitezela. Ikusten ari gara, Euskal gizarteak gehiengo garbia osotasunean gatazkak irtenbide eman nahi diola. Ikusten ari gara, eragile politikoak gehiengoak ere gatazkak irtenbide eman nahi diola, eta ikusten ari gara, zoritxarrez, Espainiako eta Frantziako gobernuak trabak besterik zituzela jartzen. Konponbidearen bidean jarri beharrean, oztopoaren bidean jarrita daudela. Nazioarteko eragile desberdinak ere ikusten ari da berdina, eta hala ere, nazioarteko eragile desberdinak ikusten ari dira, egiten ari dira Euskal Herri honek behar duena gatazka gainditzeko. Lagundu bat egin eta parte hartu. Gure eskaria, garbia, Espainiako eta Frantziako gobernuei konponbidaren bidean jarri daitezela, ezin daitezela mantendu, ez daitezela mantendu gatazka mantentzeko bidean, eta zentzu horretan Euskal Herriaren gehiengoaren ahotsa entzun dezatela. Euskal Herriak bakea behar duelako. Pasealekuko parte hartze prozesuaren bigarren faseari ekingo diote Gernika Lumoko herritarrek. Oraingoan, proposamenak egin, batu eta aztertuko dituzte. Kalamura igoera egingo dute zapatu honetan Etxebarriko Gazte Asanbladak antolatuta. Mendia, oinez edo korrika igo dezakete herritarrek. 8. urtez, Kalamu mendira igoera antolatu du Etxebarriko Gazte Asanbladak. Parte hartzaileek oinez zein korrika igo dezakete mendia. Oinez igo nahi dutenek goizeko 9 eta 4 izango dute irtera, eta korrika igo nahi dutenek 10 Bestalde, gogoratu musikako Ibarrurin datorren astebururako antolatu duten mendi martxarako izena emateko epea eguaztenean amaituko dela. Eta Markina Semeinen jokatuko den eskuz binakako txapelketarako sarrerak agortu egin direla jakinarazi dute antolatzaileek. Txapelketa horretan Andoni Aretxabal eta Markinarrak jokatuko du. Onarte asteko errepasoa eta albistegia agurtzeko inauteriei begiratu bat eman nahi izen diegu. Hala, mozorro, kalejira eta barrekin utziko zaituztegu. Ondo izan. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zoriontsu zera, pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera.
zorionak da musuak zuretzako. Zorionak belarritik tiratzean, zorionak da musuak zuretzako. Gaur bezalaxe opa dizugu urtetik urtera, osasun onarekin bete azkarraitzeko aurrera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera.